Burrukari handi izan, txikiegia naiz ordea, oraindik ez dakitu kabilak erabiltzen ere. Ez ziok ardura neuk irakatsiko diat, ik badaukak helduri gehienek inoiz lortzen ez duten burruka indarra. Hartaz baliatzen ikasiko duk, eta horretarako gaurtik neuk entrenatuko haut gauta egun. Okerregon behar duzu, ahalmen hori banu jakingo nuke. Nahi helduk nik kontrakoa frogatzen. Baina zer diozu, zoratu altzara, jarein nazazu astotzar horrek, min egiten didazu ez daukazu eskubiderik, jarein, amari esango diotena kontatuko diot eta jakin dezanean. Lagundu! Erabiltzak eure almena mendi horren kontra sudurra txikitu nahi ez badu. Ez duk egia, ez ziteke!